Txingoka podcasta. Kaixo danoi eta ondo etorri beste behin Txingoka podcastera. Ze moduz, Oskar, gaur bixo gauzamen bakarrik. Erto. Badoia urria eta laster azarua, zemendixa, leku batzuetan. Hemen esaten da, zemendixa? Bai, baina gero eta gutxia, ez pentsau. Bueno, hoxe, urria badoiala eta akordau orduko gaba baltza. Bai, horixe, dana ziztu bizien doia, ondala gutxi hasi ginen oporretakoa komentatzen, eta hau da, gau baltza esan dozu, eta eixa da, oinera biltzen da izen hori, baina garai batian, jai horrek indarra galdu zauen, total, eta galdu, eta bekatuta begon zan, horrega etxike erdi galdu zan, kaganabalak eta moruan, kizu Franco garaian, eta horrek gauza guztiziak kenduin zituen, eta gero, total galduta egon zan esate baterako, baina, oin berreskuratu inja. Bai, egisa da, garai baten ero behintzat gu txikitsu hau aginanian ero geixen entzuten zana Halloween zala eta gaba beltza eta alakoak aitzatu beziala itzen, baina, egisa da azken urtietan, geroz eta geixau entzuten dela, eta tailerrak eta ikastaroak eta ospakizunak be eitzen diala, harimen gaba ospatzeko, askok ez dakixe, baina hemen ospatzen zan hori Halloween eta horre gauzok asmatu orduko, hemengo tradizioa eta erritua zan. Bai, azkenian animismotik ero dator, animenekin bat egite horretan, ez da? Eta hemen itxen zan, gure haitxak kontatzen zauen, demasioko sustuak emoten zotxela elkarri, eta, zoingo estiloko zera, baina ez Halloween eta erosle eta erosketa eta hori, ez? Hore da, kontsumo barik. Bai, nera mama pere kontatzen daue, kalabazak hartzen zituela, ustu, kandelak ipini barruan, azkenian esaten da, ez? Sasoi honetan, bizixen eta hildakoen mundua banatzen daben geruza edo hori, gardenagoa dela eta errezagoa dela hildakoak bizixen mundura pasatzia, eta orduan, kandelak eta ipintzen zian bide bazterretan, eta etxien lehioetan eta bidia erakusteko hildako eri. Bai, kandelia beti izan da, argisa, euskixan ordezkua, eta gabian, euskixan ordezkua irat argisa da, Piskat horrek guztixan lotura dauka, antxinakua da, eta buru musue itxuria ipintzen jakuen kalabazei eta alba da hola, koskekin eta bildurra izateko, kandeli esartu barruan, eta orduan eskinetxo baten argi gutxi zeuan lekuan, hori guztian, ez dakit pesako sustu bildurra, ez dakit txolako gauzak, ez? Bai, oindala askokoa, zuk esan dozu, antzinakua, oindala askokoa, zesan molde gehiago ditugu lehenaldi hori aipatzeko? Bai, garai batian hau itzen zan, sasoi baten, aspaldixan, aspaldiko kontua dira, ez dakitolakoak, desente dau. Vale, konforme. Gaira berriz bueltauta, esan dugu aspalditxik datorren oitxuria dela, eta ospakizuna dela, eta pentsa dut, oindala 80 urte, argitxasuna txikixa izango zala, ez daka zer ikusiriko ingoakin. Pentsa dut, kandela txuekin eta hola egoten zan. Gainera, azarotik aurrera, igartzen da geixen, ez da? Gero ordu aldatzen datana, pentsa izu, baina azarua badator egunero ordu gutxiago, dakau argixakin, eguraldi petrala azten da, hotzao, euri geixao. Eguraldi petrala, kaskarra esan genkebe bai? Bai, kaskarra, iluna, tristia, traketxa, goibela, deserosua esan nahi da bazken bien pizka bat, Zenbat berba ditugun euskera egualdixari buruz jarduteko, ez da, gure gai gogokoenetariko bat da, eta beti egualdixa gora, bera. Iluntasunan ingurukoa kasaltzeko be, iluntasuna badakalako igual bai klimakin eta lotura, ze molde edo, ze modu jator dauze iluntasunan gainean berbaitzeko? Garai baten moruan, adjetibo indargarrixak gero asko erabiltzen ditu, iluntasuna ondixa, de masa, ez dakit. Gero esan leke bai, total iluna baino ilunagoa, eta gero imaginak gero ingeik, ikusteko moruko zerak, ez? Ikatza baino beltzagoa da, zelako eguna, 2 metrora bezan ikusten, baltza erabiltzen da, errepikapena bai. Bai, zalantzabarik beldurtzekoa izango zen sasoiaretan, apenas argi barik eta farola barik kalian, sustu ape handixauak izango zian ikaratzekoak. Bai, hombre,
gaurko egoriakin zineko konparatu. Gaur egun dana da argisa, eta zer ikutxasu bildurra, ez? Ja, alan dabe, amatatzen ditu argixak, ez da? Alako ospakizunetarako kalian eta... Bai, hemen bentsata arrasaten itxen da biena pasakailero, zera, irteera hori bai, kentzen dabe, itzali, itxen dabe. Nik amatau esan dut. Amatau. Itzali. Itzali, hemen dau. Hemen dau, bai. Itxungi, bai. Eta erabiltzen dugu askotan kendu, baina bueno, kendu ez litzateke ondo... Argisa kendu, ez da ondo? Ez da kendu, kendu indabe argisa da, iberdrolakoek kendu indabe. Vale. Ordan amatatzeko edo itzaltzeko ez dugu kendu erabiliko. Ez, itxungi, eta hemen itxungi asko, eta ametau. Eta bilurra gora eta bera gabiz, azkenian sustuak eta izaten dialako nagusi, beldur hori adierazteko ze modu jator ditugu? Ba, asko erabiltzen da, bihotzekua emoteko be, ero bihotza saltoka jarri, bihotza taupa jarri, ez dakitolakoak. Bihotza protagonista, alde batetik. Bai, eta hemen taupa daukagula, eta taupa Euskara Elkartia, bilgunia beba, eta taupa erabili biako, ez da? Bai, hori da. Eta bihotza taupadaka jarri jaten. Ba, gero beste bat erabiltzen duguna asko, eta oin bestot erabiltzen dela, desente da, kakalarrixa sartu, kaka eta txixa eta horrek erabiltzen da, bildurtixen, ez dakiz. Ikustu da, umi izateko kaka itxen badau, bildurtixe dela, ero txixa itxen badau, eta orduan horri aurre ikasteko prozesuan, ero. Eta, ba, praketan txixa inda joan zan, kakalarrixa sartu jakon, eta dardarka beba erabiltzen da, dardarka baten, hiliaten jarri, itxolakoak. Orduan esan dugu, harimen gaba edo gaba beltza, aspalditxik datorren oitxuria dela, badala garai konkretu bat, ez? Bizixen eta hildakoen munduak gertua dozena. Esaten dabe bai tradizionalki basala olako ziklo baten amaiera, ez? Urte osoan argix, ez da iz, eta oin azten zala ia iluntasuna, eta orduan zikloa amaitzen zala, eta ohikoak izaten dira ospakizunak alako momentuetan. Eta guk behintzat, Eibarren, ez dakitamen, baina sasoi hontan gaztainerrebe ospatzen du. Ba, pentsau, bai. Gaztainerren ikuste leku guztizetan ospatu izan dela, merienda txuak eta, baina ez Eibarren eta Plantxan besteko jai moruan, zean desente sustraituta zegoen, bai? Eta, baina, zu pentsau, garai hartan, lehen izan duzun argi gutxi, baina jateko gutxitxo. Eta orduan, ze jaten zan neguan. Babak, porluak, asak, zagarrak eta kastainak. Eta hori izan eguneroko gisa, ez? Guk oin Eibarren behintzat harimen gaba pasau eta bi astelenera ospatzen dugu gaztainerre, eta esandako horrek baino igual tradizioa ero mantendu dana da berakatzopia, barraskiluak, karakolak, eta gaztainak. Eta ondra jana ero deitzen jako, eta horrek badaka lotura harimen gabakin. Izan be, ondra jana edo hori zan ohore itxia hildakuari. Hileta elizkizun baten ostian ondra jana itxen zan, hildako horri ohore edo gorazarre edo itxeko. Bai, ondratu. Hori da, ondratu. Horti dator, Eta horregaitik gaztainerre izango litzake, hildakoen egun horren, gaba baltzaren buelta horretan, ostian eitxeko ondra jana horrek danok ondratzeko. Hori da, erokin egon gara, haiekin gustora edo, batze moroko bat injou, eta orduan ospatu inbia da, gero Plantxian be hori, akizu ospatzen dela, baina gero Ibartarrekin beti demandan zelan ibiltzen garan, bata bestia dela, gu beti arrazoi eukibio. Gurian ospatzen zen bigarrenian. Lehengo domekan. Eta Ibarren bigarrenian. Ez dakit entzuli jakingo daben, baina zu Plantxarra zara eta ni Ibartarra. Orduan, gai honek ikutzen gaitu. Bai, desente. Baina gero Plantxarrok esaten duen, ez bata eta ez bestia, bixetan ospatuko. Eta justot honena da. Ez zuena, bai. Hombre. Bai, behin ospatu baino bitxan. Bai. Hortaz, hori, esan dugu, garai hontan, ez bakarrik Ibarren eta Plantxian, beste toki batzuetan beoikoak izan aldira lalako ospakizunak, batez be, baseu alako gaztainia, ez da? Eta Galizia inguruan eta ere magostu eta importantiak izaten dira. Esan duzuzu, goze garaixa ero izaten zala, ez da? Negu hasitza jateko gitxi inguruetan. Ez dakit igual gozia baino enbirizia igual gehiago, ez? Gauza gutxi.
aukeran, ez? Eta orduan, beti apetituekin, beti jateko prest, eta, bueno, hotza ondixeagoa zeuan, bero gaili gutxia hau, kizu beko zua ero ekonomikia, baina hainbeste kalefazionik eta ez. Eta gero, bazkeixabe kaloria gutxikin. Osea, txorizo urdai apurtxoa eta beste guztia lehen esan duguna. Porru patatak, asa, babak. Eta orduan, ondo sartzen zen, sopak, kafesnia, saldak eta kastainak. Eta, bueno, danetik daukagu gaur egun, urte guztien daukagu, danetik, baina, bueno, trulipas horri egiteko eta bapo egiteko kastainak ona dira, Bai, nire gustatzen jataz, bintzat. Eta ez dakau zertan gaztainar egunean bakarri jan. Hori da. Herrixetan ipintzen ditue, etortzen da kastainerua, eta... Hemen ja martxan da, eta enbirizi emuten da, joatezanean kalian da usaina, jo. Eta eskua berotzeko behona izaten da. Hori da. Eta gero, hasi jaten eta ezin geratu. Hori. Eta gainera, hori esan dakua, eskurabe badak kauz. Bai. Mendixan hartzeko aukeria be badau. Bueno, hor kontuz, mendixan, oindela 50 urte, kastaineri asko eta asko zeuan, geixenak pribatuak edo gentianak, baserritxarrenak, zaintzen da bena, esituta eta bar, eta hor ez da sartu bia. Baina bada zeuan, bebai txarakak eta gaur bebai badare. Txarakak? Txarakak, bai. Zer da txarakia? Txarakia da, mendixan basua, bere urtetzen da. Zu, demagun, gaur egun, pinuri bat botatzen da, eta gero kasurik ez bautxazu ditzen, han txaraki urtetzen da. Txaraka dira, klase guztizetako arbolak berez urtetzen doiazenak eta zaindu barik, gero landatu barik. Eta nire kortatzen nahi, sondela 50 urte eta amata bizu joaten ginen kastainatara, olako lekuetara. Joan, poltsakin, bete hartu nahi beste eta etxera. Ximel xamarra dauz aurten. Txikitsua, kale txikixan ibili naiz, baina... Lehenengo egon zan zikutia, gero eurisein zan apur bat, baina gero berri ziku. Eta hola dagoanien gainera, gero mamorrua nagusi. Baina, bueno, hartu eta dausenak eta eruan etxera, danbolinean erre... Bueno, askok ez da betan bolina eukiko, ez da? Gaur egun. Sartakinan begileke. Bai, eta laban bebai, eta egozitxa bebai, eta modu askotan. Ondo, orduan, mezu horrekin geratuko gara. Baserritxarren ere muetara, ez. Ungo gara, txaraketara. Hori da. Ero bestela, erosi espozuen nahi mendira. Hori da, ero kontuz bestela sartzen bazara esparrura, igual basarritxarrak eskopeti ez etorriko jatzuta. Oso ondo, gaba baltza ospatuko, gaztainerra ospatuko, eta urrengo atalian torriko gara berriz ona, ezta? Hori da, eta bueno, hemen kopizatzekotan be, honena, astelenero itxia igual, ez? Arrasaten. Gu esan genduenez bi azaro guztian. Astelenero ospatu, hilabete ilunena dalako, pizkat argixatzuna emoteko. Gainera noiz eta astelenian, igual egunik tristiena. Behitxu, zinera joan da, ero ostean kastainarria. Zoragarri.